Ruiz eta Felipe San Epifaniori leporatu dizkiote delitu horiek 2016 eta 2020 artean egindako ongietorriengatik. Gauerdian hasiko da Europako Parlamenturako hauteskundetarako kanpaina ekainaren 9an botoa ematera joan gaitezen, bostetan inkesten arabera eskuin muturreko indarrek gorakada handia izango dute. Zalantza juridikoei zerrikiturik utzi gabe, foru hobekuntzak trafikoaren eskumen historikoaren aitortza jasotzeko prozesua murgilduta daude Nafarroan otsailetik. Gaur Nafarroako Parlamentuan urrats bat gehiago egin du norabide horretan eta gehiengo handiz aurrera atera du. UPNek, PSNek, EH Bilduk, Geroa Baik eta Zurekin Nafarroa kalde bozkatu dute. Gaiak arrakalak piztu ditu eskuinaren baitan, PPek ez zuen aurreratu zer egingo zuen bozketan eta azkenean Voxen eskutik heldutak kontra bozkatu du. Kiroletan, trail runningeko Zegamako festa hastear dago, Zuziria ostiralean botako da vertikaleko probarekin, igandean berriz nazioartean son handia duen maratoia jokatuko da. Bi lehia horietan hasi dira kinielak egiten eta badirudi aurtengo ekitaldia inoiz baino estuagoa izango dela. Gaurko efemerideari begira, gaur duela 56 urte, 1988ko maiatzaren 23an, Ingalaterran LGTB mugimenduko 4 emakumek BBC-ren zuzeneko albistegian sartzea lortu zuten. From the cradle bars comes a beckoning voice that sends spinning. You have no choice. And I do apologise if you're hearing quite a lot of noise in the studio at the moment. I'm afraid that we have rather been invaded. You have no choice. Following the footsteps of a red gold off your choice. Spellbound. Following the footsteps of a red gold off your choice. Spellbound. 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 Oh, oh. Kaixo eta ongi etorri Zazpiretako boletinera. Espainiako Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak 5 urte eta 7 hilabeteko espetxe zigorrak eskatu ditu 6 euskal herritarrentzat erakunde kriminaleko kide izatea eta terrorismoa goratzeko delitua jarraitua egitea leporatuta etakoak izandako presoei ongi etorriak antolatzegatik 2016 eta 2020 artean.
Gaur, maiatzako 23 osteguna abiatuko da ekainaren 9 Europako Parlamenturako hauteskundetarako kanpaina. 450 milioi europar inguru daude deituta bozkatzera ekainean Europako Parlamentuaren 10. legegintzaldia osatuko duten 720 eurodiputatuak aukeratzeko. 450 milioi europar inguru daude deituta bozkatzera ekainaren 9. Europako Parlamentuaren 10. legegintzaldia osatuko duten 720 eurodiputatuak aukeratzeko. Europako erakunde horretan eztabaidatzen eta erabakitzen dira ekonomia, nekazaritza, arrantza, ingurumena, migrazioa, eskubide sozialak eta beste hainbat gaietako erabakia. Europako erakundeek ezarri dute hauteskundeak 2024ko ekainaren 6tik 9 egingo direla. Euskal Herrian ekainaren 9 izango dira. Horrez gainera, arauak dio herrialde bakar batek ere ezin duela 6 hautetsi baino gutxiago izan, ezta 96 baino gehiago ere. Oraingoan 720 eurodiputatuk osatuko dute Europako Parlamentua. Aurreko legegintzaldian baino 15 gehiago. Herrialde guztiek ez dute hautetsi kopuru bera bidaltzen. Alemania izango da eurodiputatu gehien izango dituen herrialdea, 96, eta Zipre, Luxemburgo eta Malta aldiz izango dira gutxien izango dituztenak, bakoitzak 6 bidaliko baititu. Europar Batasuneko edozein biztanlek du aukera hauteskunde hauetan nahi duen herrialdean aurkezteko. Hori horrela, Espainiako estatuan 33 hautagaitza onartu dira. Horietako batzuk estatu mailako alderdienak dira, PP, PSOE, Podemos edo Sumarrenak adibidez. Beste kasu batzuetan hainbat alderdi politiko elkartu dira eta estatu osorako plataforma bakarra eratu dute. EAJak adibidez zerrenda bat osatu du, Koalizion Kanariarekin batera, Koalizion por una Europa Solidaria CEUS izenarekin. Bestalde EH Bilduk plataforma bakarra osatu du ere, ERC-rekin eta BNG-rekin batera, orain Errepublikak izenarekin. Gaur osteguna hasi da Europar Parlamenturako hauteskundeen kanpaina. Hauteskundeen egunetik gertu gaudela, Nafarroako eskuineko alderdien egoera ez da oso argia. UPNren definizio ezak eskuineko atea irekitzen dio PPri. Nafarroan Feijóoren alderdiak azken orokorretan bere aliatu ohiari irabazizionak, distantziak markatzen ditu eta bere lekua hartu nahi du Europakoetan. Ibarrolak ez du oraindik jarrera erregionalista finkatu, bozkatzera joateko 16 egun falta direnean. Gaur hasiko da Europako hauteskunden kanpaina eta UPN berriro kanpoan geratu da. Hauteskunden eguna eta 2 astetara erregionalistek ez dute oraindik beren jarrera zehaztu eta PPri atea irekita utzi diote, bere ohiko hauteskunde eremua ardezan. Egoera ez da berria. 2008an lankidetza hitzarmena utzi zutenetik, UPNek ez du bere kide bakar bat ere sartu PPren zerrendetan Europako hauteskundetan. 2009an eta 2014an uko egin zion bere burua aurkezteari, eta protagonismo guztia PPri eman zion, Barzinak harreman ona izan baitzuenarekin. 2019an berriro egin zuen hori, naiz eta orduan Europarrak udaletakoak eta autonomikoak batera izan, bi alderdiak eskutik joan baitziren Navarra Suma koalizioan. Joan den uztaileko hauteskunde orokorretan UPNri irabaztetik dator PP, eta lehen aldiz argi eta garbi erakusten du bere aliatu zaharrari Nafarroko eskuinaren nagusitasuna lehiatzeko borondatea. Une honetan urrun dagoela dirudi, baina popularrek pixkanaka uste dute UPN oposizioan finkatuta eta estrategia zehatzik gabe denborak bere alde jokatzen duela. Oraingoz, Ibarrola denbora irabazten eta erabaki zail bat ateratzen saiatzen ari da. Ibarrolaren esanetan, PPrekin badauzkate batzen dituzten gauzak eta bere izenez dituztenak. Hala ere, badirudi UPNek azkenean askatasuna emango diela afiliatuei. PP zuzenean babesteak botoek ihes egiteko arriskua areagotzen du, eta abstentzioa ez dagokio alderdi politiko bati. Nafarroan segiz, Nafar Parlamentuak LORAFNaren erreforma onartu du. Nafarroko Parlamentuak LORAFNaren erreforma onartu du ostegun honetan autogobernua arautzen duen legea, trafikoaren eskumena Nafarroari transferitzea blindatzeko. Hobekuntzaren aldaketa 1982an onartu zenetik 3. aurrera atera da gobernu gehiengoarekin, PSNren gero abairen Kontigo Zurekin alderdiaren eta EH Bilduren babesarekin.
Baina ezin dugu ahaztu Lorafnaren eguneratzea premiazkoa dela. Horregatik, hain zuzen, orain dela gutxi parlamentu honetan martxan jarri zen ponentzia, tresna eraginkor bat izan behar da gure legea Nafarroako egungo errealitatera egokitzeko. UPNek ere aldeko botoa eman du, baina Txibiteren gobernuari kritika gogorrak egin dizkio, eta Guardia Zibila Nafarroako errepidetatik atera aurreko urratsa dela uste du. PSNren iritziz jarrera inkoherentea da, baina Javier Esparzak justifikatu du bateragarria dela Nafarroak eskumena bere gain hartzea, baina haren erabilera partekatua izaten jarraitzea. PP izan da atzera egiteko eragozpenik izan ez duena. Lehen aldiz kontra bozkatu baitu. Erreforma gorte nagusitatik igaro behar da orain, eta PPek gehiengosua du senatuan. Goi ganberaren betoa geroago altxatu ahal izango da kongresuan, baina lehen aldia izanen da autogobernuaren legeak ganbera legegiletako baten gaitzespena jasotzen duena. Voxek ere aurka bozkatu du. Heldu da baieztapena, hurrengo lehendakaria izendatzeko inbestidura saioa ekainaren 20an izango da Bakartxo Tellería Eusko Legebiltzarreko presidentea jakinarazi duenez. Osoko bilkurari amaiera eman aurretik, Legebiltzarraren erreglamentuko 8, 2 eta 175 artikuluetan xedatutakoaren arabera, jakinarazi nahi dizuet, lehendakari honek erabaki duela Eusko Jaurlaritzaren lehendakaria izendatzeko osoko bilkurako dei egitea ekainaren 20irako goizeko 9:30. Lehendakariak aurkezteko epea ekainaren 14ean amaituko da 12etan. Gernikan izan da ostegun goiz honetan Fernando Barrena Europako Parlamentuko EH Bilduren hautagaia Alderdi Subiranistak Palestinar estatuaren aitorpenaren inguruan duen iritzia plazaratzen, azaldu du berri pozgarria dela Estatu Espainiarrak, Irlandak eta Norvegiak Palestinako estatua aitortzea. Gai aldatuz, bada urte eta erdi baino gehiago Sañoaldean Gipuzkoan parke eoliko bat eraikitzeko egitasmoa aurkeztu zuela Statkraft enpresak eta gaur bukatzen zen proiektu horren kontrako helegiteak aurkezteko epea. 3 udalerritako lurrei eragiten die proiektuak Azpeitiari, Errezili eta Zestoari, eta 3 udalek helegite bat aurkeztu dute gaur elkar hartuta. Proiektuaren kontrako 26 argudio aurkeztu dituzte. Azken 2 urteotan oihartzun handia izan du Piaspe proiektu eolikoak. Statkraft enpresa norvegiarrak Gipuzkoan Azpeiti, Errezil eta Zestoa arteko lurretan 5 aerosorgailu ezarri nahi zituen, 205 metro alturakoak, eta 170 metro diametro hartuko zutenak. Bada Piaspe proiektuaren aurretiazko administrazio baimenaren tramitazioan ingurumen inpaktuaren adierazpena eta hirigintza bateragarritasuna aztertu eta modu bateratuan alegatu dute Azpeiti, Errezil eta Zestoako udalek. Alegazio bateratuetan jaso da Piasperen bideragarritasun teknikoa ez dagoela bermatuta. 3 udalek adierazi dutenez gaur egun indarrean dagoen energia eolikoaren lurralde plan sektoriala jasotzen du halako azpiegiturak udal plangintzak eragozten ez duen eremuetan soilik ezar daitezkela. Eta beraz Piaspe ezingo litzateke aurreikusitako lekuan ezarri, Sainu mendiaren inguruan. Zestoan indarrean dauden arau subsidiarioen arabera parke eolikorako bide eta parkea bera babestutako eremuan baileudeke. Hori ala aerosorgailuen erabilera batera ezina dela iritzi diote Zestoan indarrean dagoen planteamenduarekin. Era berean Azpeitiko udaleko hirigintza bateragarritasunari buruzko txosten teknikoaren arabera, parke eolikoaren erabilera bateragarria da herriko plan orokorrarekin, baina ez korridore ekologiko eta paisai intereseko baldintzatzaile gainjarriekin. Dena den inguruen inpaktuaren adierazpena Jaurlaritzaren esku dagoenez ark izango du azken hitza. Errezili dagokionez berriz antolamendu planean aldaketa puntuala egin beharko litzatekela esan dute, proiektua bideragarria izan dadin. Hirigintza ikuspegiaz gain alegazioetan jaso da azterketa gehiago egin beharko liratekeela proiektuak ingurumen biodibertsitate zein fauna ikuspegitik izan dezaken eraginaren inguruan. Osagai horiek guztiak esku artean Errezilgo, Zestoako eta Azpeitiako udal gobernuek aurkeztutako helegite bateratuetan ondorioztatu da ez direla betetzen proiektua bideragarri izateko beharrezko baldintza guztiak. Hala ere, 3 udalek berretsi dute trantsizio ekosozialerako ezinbestekoak diren energia berriztagarrien aldeko konpromisoa, eta Eusko Jaurlaritzari prozesu hori publikoki gidatzeko eskatu diote.
Greenpeace erakundeak ere auzitegietara jo du Urdaibaiko biosferaren erreserban eraiki nahi duten Guggenheim Museoaren proiektuaren aurka kostaldeen legea urratzen duela uste baitu, zehazki itsasertzaren babesa 100 metrotik 20 murrizten duen agindua salatu du. Gure gaztetako bazterrak desagertzen ari direla, zaindu egin didala gune hau, baina diruek garrantzi gehiago gaztelu atxera ezin joan, Guggenheim beipik nahian, zaborrez bete eta bazterrak, baina boltsikoak beteta, Urdaibai saltzen dau, biosfera erreserba hau, turismoan eskuetan, hausten dau. Urdaibai saltzen dauz, biosfera erreserba hau, turismoan eskuetan, hausten dau. Txoriburu, politikari maltzurren aurka, Txoriburu herriten alde, Txoriburu masa turismoaren kontra, Txoriburu herritarron alde! Dozenaka lagunek parte hartu dute ostegun honetan Gasteizen egin den ekintza antimilitaristan. Misilak bota dituzte birziklatzeko edukiontzi baten barruan estatuko aurrekontu orokorrak egiterakoan armamentuan eta gastu militarrean egindako inbertsioak areagotu egin direla salatzeko eta horren aurrean eragozpen fiskala aldarrikatu dute. Gastu militarra eragozpen fiskalaren bitartez geldiarazteko deia zabaldu dute Gasteizen bildutako hainbat eragileek. Gizartea militarizatzeko joera gero eta nabarioagoa dela salatu dute. Horri aurre egiteko, desobedientzia zibilaren bitarteko kanpaina aldarrikatu dute. Zeinaren bitartez gastu militarretara zuzendutako zergak ordaintzari uzteko gonbidapena zabaldu duten. Honekin nahi deguna da beste proiektu batzuk lagundu, ez? Militarizaziora jungo lehen zen diru bat bideratzea konstruktiboak, sozialki eta ingurugiroaren aldetik konstruktiboak diren beste proiektu batzuetara. Aurten bide hau hartzea erabaki duten pertsonen kopurua handitu dela baieztatu dute ekintzaren antolatzaileek. Gaur egun bizeen giro militaristari erantzun moduan. Ja aurreko urteko zenbakiak gainditzen ari gara, dagoen giroa, gerrak eta gatazkekin nabaritzen da jende horretaz kezkatuta dagoela eta animatzen ari da gehiago bere uko egite eta erretxazo hori agertzera bide honetatik, beste bide batzuk daude, baina eragozpen fiskala bada bide bat esateko gure diruarekin ez ditugula gerrak ordaindu nahi. Errenta aitorpenean eragozpen fiskala nola egiteko informazioa eskainiko dute SETEM egoaizearen bulegoetan. Errenta aitorpena egiterakoan badago mekanismo txiki bat desbideraketa hori egiteko. Hori bulegoetan dauden pertsona adituek azaltzen duten nola egin, bakoitzak erabaki dezak ze kopuru nahi duen desbideratu, hori eta ze proiektu edo ekimenera nahi duen hori bideratu, eta oso erreza da. Kanpainak momentuz 150 txikimendu baino gehiago lortu ditu Araba eta Bizkaian, euren zergekin gastu militarrak finantzatzeari uzteko asmoarekin. Komunikabideen alorrean Amurrioragoa Zamurrioko udalak laguntzak kendu dio Aiaraldea euskarazko komunikabideari. Eskualdeko euskarazko komunikabide bakarra itotzen saiatzea leporatu diote udalari. Amurrioko udalak diru laguntza kendu diola salatu du Aiaraldea komunikabideak. Eskualdean dagoen euskarazko komunikabide bakarra da, ibilbidea duela 14 urte hasi zuena. Aiaraldeko hainbat udalen, Arabako Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren babesa eta finantzaketa jasotzen du komunikabideak. Zerrenda horretatik, aitzitik, Amurrioko udala kendu beharko dute orain. Salatu dutenez, 2012 urtetik izenpetua zuten euskara sustatzeko hitzarmena alde bakarrez ete du udalak, inolako jakinarazpenik eman gabe. Gauzak horrela, hitzartutako 6.000 euroko diru laguntza emateari utziko dio udalak. Udalaren jarrera kritikatu du komunikabideak, egoera aztertzeko egindako bilera eskaerari erantzunik eman ez diola baieztatuz. Amurrioko udalak euskararen biziberritzearen aurka egiten duen lehenengo erabakia ez dela adierazi dute ere, eta besteak beste Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluarekin duen hitzarmena 2016tik izoztuta dagoela gogorarazi dute.
Gauzak horrela bilera lehen bailen egitea eskatu dio Aiaraldea komunikabideak Amurrioko udalari. Baita diru laguntza berrezartzea zein euskara biziberritzeko proiektuak sostengatzea ere. Langileen aldarrikapenei dagokionez Labek errepide mozketa egin du Iruñean salatzeko patronalak eta UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek Nafarroako kimiketako hitzarmena guztiz blokeatu dutela. Irune Rejano, konta eguzu. Lab sindikatuak gaur goizean errepide mozketa egin du salatzeko bai patronalak, bai UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek Nafarroako kimiketako hitzarmena guztiz blokeatu dutela, hala ere Lab sindikatuak argi utzi du ez dela sindikatuen guztizko ardura, baita zenek ardura zuzena duela, eta bukatzeko Lab sindikatuak langileen babesa eskatu du eta irmoki lanean jarraituko dutela argi utzi du. Lab sindikatuko zenbait kidek eta kimiketako zenbait langilek Iruñeko errepide bat moztu dute gaur goizean irudikatzeko eta salatzeko. Patronalak zein UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek erabat blokeatu dutela Nafarroan sektoreko hitzarmen probintziala izateko aukera. Labek iragan urteko ekainean abiatu zuen halako hitzarmen bat negoziatu ahal izateko lanketa, baina aipaturiko eragile horiek guztiz moztu dute bide hori. UGT eta Comisiones Obrerasen jarrera kezkagarria dela adierazi du Asier Calderonek. Orduan ulertzen zaigu arduragabekiri bat bai Comisiones eta UGTen aldetikan, gainera Nafarroko hitzarmena egotea hutsak objektiboki langileen baldintzak hobetzea suposatuko zunean, eta are gehiago orain estatu mailan negoziatzen ari den kimiketako hitzarmen estatalan ari denikan planteatzen herrialde mailakoa espresuski negoziatu ahal ez izatea. Egia da atzo ateri zen berriak eta euskal hitzarmenen lehentasun horrek bertan bera uzten du beraiek egindako planteamendu hori, baina hori jautxa dinamika eta perspektiba sindikalatikan guztiz salagarri iruditzen zaigu eta horregatikan espazio honetan blokeatu nahi izan dugu biok bi alde horiek baduten ardura irudikatzeko. Dena dela, ardura osoa UGT eta Comisiones Obrerasena ez dela azpimarratu dute. Patronalak ere agitzer oso dago, sektoreko langileen prekarizazio horretan, hitzarmen estatalaren baitan prekarizatutako langile hoien baitan, eta beraien borondatea izango bazen ere, aukera gonen zen hitzarmen horiek negoziatzeko, eta beraien erabaki izan du da ere, 25 enpresa desberdinetako komiteak egindako mozioen bitartez egindako eskizun horreri entzungor egitea. Lab sindikatuak argi utzi du irmoki jarraituko duela lanean. Hala ere, dei egiten diete langilei Labengan ere konfiantza izatea, sindikatuek duten ehuneko hori gutxitu dadin. Jarraipen zabala izan du Bizkaiko grafikagintza sektorearen grebaren laugarren egunak. Kiroletara salto, Zegamako maratoiaren kinielak hasi dira ozen entzuten, igandean maiatzaren 26an jokatuko daudan Erbeo. Zegama aizkorri lasterketa mendi laurdenera heltzear da, 2001an ekin zioten mendi lasterketa ospetsu honi, modu xumean ekin zioten gutxi batzuek, baina gaur-gaurkoz ia 600 voluntario daude mendi lasterketa honen atzean, asteburuan ospatuko da, ostiralean ekingo diote kilometro vertikalarekin, larun batean
korrikalari ospetsuenen aurkezpena izango da eta igandean junior mailako lasterketa eta Zegama Aizkorri maratoi ospetxo mundu osoan ezaguna den maratoia egingo dute. Asteburu osoan zehar ia 1000 korrikalari lehiatuko dira Zegaman hemen bertan eta Alberto Ayerbe sortzaile eta zuzendariarekin, lasterketaren sortzaile eta zuzendariarekin egoteko aukera izan dugu, hori baina, hurrengo egunetan ikusiko duzue, jarraian mintzat hemen dituzue lasterketaren xehetasun batzuk. Mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia bueltan da. Maiatzaren 26 500 korrikalari baino gehiago lehiatuko dira. Mundu osoko profesionalek egin nahi dute noizbait Zegama Aizkorri lasterketa. Zegama delako, baina gutxi batzuek dute aukera horretarako. Izan ere 500 dortxal horietatik 225 zozketa bidez aukeratzen dira. 125 aurreko edizioetako denbora onena izan dutenentza dira, eta gainontzeko 125 dortxal zenbait marka edota korrikalari profesionalentza gordetzen dituzte. Mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu adin baina ezinbestekoa da voluntarioen lana. Korrikalariak bezainbeste voluntario aritzen dira lanean. Zegama Aizkorriko 3 egunetan Nostiraleko kilometro vertikalean, larunbateko dortxal banaketan eta igandeko junior trailen eta maratoian zein aurreko aste eta egunetan ibilbidea txukuntzen eta markatzen, mendira ura eramaten, anoaguneetan, bidegurutzeetan, aparkalekuetan 100 lagun aritzen dira laguntzen. Hori gabe ez litzateke posible izango. Lasterketa mundu osoan da ezaguna pilatzen den zale uholdeagatik, eta aurtengoa ere halaxe espero da. Korrikalari dagokienez mundu osoko mendi korrikalariak izango dira Zegaman. Gizonezkoei dagokienez Kilian Jornet bueltan izango da maratoian. Berak du errekorra eta ikusi beharko aurten ere maila beran aritzen ote den. Emakume korrikalarien artean berriz 2 nabarmentzen dira, Malenosa eta Sara Alonso. Biak euskaldunak eta norgehiagoka handia izango dute Aizkora etxera eramateko. Nazioarteko beste korrikalariren bat aurreratzen ez bazaie. Oraindik ordea ez dago ezer itxita. Datorren asteko igandeko lehian ikusiko da 2024ko Aizkora nork jasoko duen. Lasterketekin jarraituz, Lasterbidean elkartasun lasterketa nazionalak aurten azken edizioa izango du. Preso eta ieslari denak etxeratuko ditugun segurtasunaz iritsi da 10. Anbotoko Magalera Abadiñora. Ekainak 14 eta 15 Abadiñon egingo den Lasterbidean lasterketa azkena izango da. Zenbaki borobil batekin, 10. edizioa izango delako bukaera ematen zaio elkartasun ekimen honi. Agian aurrerago beste bat etorriko den itxaropenarekin, herri hontan preso eta ieslarien aldeko elkartasunak ez duelako etenik izan. Ekainak 14ko jaialdia aurkeztuko diogu herriari. Ekainak 14ean, arratsaldeko 8:00 Anje Dualdebi eskerrona adierazteko egingo den ekitaldia hasiko da Amnistia plazan. Anjeri eskerrona adierazi nahi diogu. Urte asko eta ez hain samurretan preso eta ieslarien aldeko egin duen ekarpenagatik. Jaialdian, Anje Dualdez gain, taloratuko diren lagunak hauxe dira. Jon, Onintza Azkarate, Itziar Navarro, Manes Pagola eta Teresa Jareño, Xabera Muriza, Eñote Lorreta, Inés Osinaga, Aitu Urega, Igor Lortza eta Josu Zabala, Mirena Muriza, Joseba Tapia eta okerri lanetan Ainhoa Urien. Elkartasun giroan burutuko den gaualdia ederra izango da. Herri bat erditzea, gauza gatxadaino, gatxago nioan gabe. Heldu gara amaierara, informazio gehiagorako badakizu sartu 11.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak laster arte. Baldin naiz. Indarrean hitz egiten genuen adibidez ez, nola gure
zaurgarritasunak egiten gaitun maitatzeko desiragarri edo ez, ematen digun leku bat munduan eta ulertzea merezi duzula ez, maitatu